Ados nago, irakurle horrek esaten dabanakin, gai hau behin eta berriz urtero planteatu dugu udaletxian, baietz ere esan izan digute, baina gero gauza hondirik ez dain, iruditzen jaku, hori esaten da bezala, liburutegi ari asko zetekin geixo eta leixola, horretarako behitxu biako zan, ia liburut zainean lanaldia onditxu edo inbiako zan edo zer, baina egisa da, gaur egun oso zerbitzu mugatu ematen dala, batez ere umiei begira eta iruditzen jaku zabaldu biharreko zerbitzua dela, bai ordutegi aldetik, beste kolektibo batzutara, ez dakit, jende nagusientzako, liburutegiak ez dira bakarrik umientzako, ez? Eta baita ere, espazio aldetikan, pentsatu biako zala, ia beste antolaketa bat, edo igual inkluso beste eremu batzutara zabalduta, liburutegisa zerbitzua hobetzeko. Horrekin lotuta guk bere momentuan eskatu gendun ikasle jendiantzako eta gela bat habilitatzeko pixkat beste herri batzutan eta izan dan bezala ikasteko errestasuna eukideixen eta leku lasai bat eta hola ikasteko martxan jarri da gauza bat, iruditzen jaku hori ondo dauala, baina hobetu lehikela, bereziki hori zerbitzu hori erabiltzen daban jendiak egin egon eta beuren beharra zintzu dian ikusi eta behar horrei erantzuten aleginduta. Ontxe bertan adibidez, jendia gazte jendia azterketak inguratzen dabiz eta askotan hemen ematen den zerbitzua da udaletxeko ordutegien barruan eta jende honek seguramente hori baino zerbitzu zabalagoa behar du, bereziki igual temporada konkretutan azterketa garaizitan eta tango ez dugu lertzen zergatik hori estan aukera hori ematen asteburuetan edo egunia astegunetan, baina ordutegi zabalauetan zeraitxeko eta iritzakako hori bereiekin berba inda eta bilatu izango litzatekela olako neurri bat hartzeko modua.